Orain ikusiko duzue iturri honek zenbat ur botatzen duen. Ikusten dugunez, litro bat eta erdi ur botatzen du. Orain ikusiko dugu zenbat ur behar den eskuak garbitzeko. Orain demostratu dugu iturri honek ur asko botatzen duela. Hemen konprobatuko dugu ea goiko urak hemengo urak baino gehiago botatzen duen. Ikus dezagun. Segun honez, goiko iturriak gutxiago botatzen du honek baino. Honek 2 litro inguru botatzen du. Orain ikusiko dugu ea eskuak garbitzeko zenbat gelditzen den. Hemen jartzen du litro bat eta erdi. Horrek esan nahi du iturri honek gehiago botatzen duela. Botatzen dute, así que hoberena hobeto ez da bat erabiltzea da. Hemen gaude beste komun batean eta iturriko ura neurtzera gatoz. Orain, beste froga bat egin behar dugu uraz, eskuak garbitzean zenbat ur gastatzen den ikusten. Litro bat eta 600 erditu da eskuak garbitzean. Bien, pues te voy a hacer una encuesta sobre el agua. Vale. ¿Estás preparado? Sí. ¿En casa cuántas veces te duchas? Cuando estoy sudado. ¿Pasas mucho tiempo en la ducha? 20 o 15 minutos. ¿Cuántas veces se suele estar en la ducha más o menos? Más o menos unos 2 veces. ¿Piensas que gastas mucha agua? Un poco. Denbora asko pasatzen duzu dutxapean? Bai, 20 minutu bezaltzate. Bai, prest nago. Umek noiz erabiltzen dute iturria? Gure zikloan erabiltzen dute iturria,
Bai hemen Txotxongiloan eta bai auzo departamentuan. Iturria erabiltzen dutenean gogoratzen dute bukatu ondoren itxi egin behar. Bai, normalean bai, erabiltzen dutenean itxi egiten dute kanila. Ur gehiagi erabiltzen dute edo behar diran adina? Bai, hemen Txotxongiloan behar diren adina erabiltzen dute. Baina auzoan batzutan hasten zaie eta ur gehiagi erabiltzen dute. Uraren erabilpenari hitz egiten alduzue? Bai, azken bolada honetan askotan. Saiatzen gara pixka bat kontzientzia sartzen eta ur gutxiena erabiltzen. Eskerrik asko. Eta Ez da ezer, hala, gero arte. Orain frogatuko dugu agertzen ur gastatzen du dutxak. Dutxatzen garenean. Hor dago 2 litro. Litro bat. Hortik. Litro bat eta erdi. Orduan, lehen izan da litro bat eta orain litro bat eta erdi. Zenbat da? Litro bat eta erdi 2 litro eta erdi. Hori da. Orduan, irekitzen dugun bakoitzean zenbat ur gastatzen dugu? Litro bat, 2 litro eta erdi. Eta zu zenbat aldiz irekitzen duzu hau? 2 edo 3 aldiz. 2 edo 3 aldiz. Berez, izango da 2 litro eta erdi bider 3, izango zen 7 litro eta Erdi. hori da. Hemen nola erabiltzen dute ura? Normalean behar baino gehiago erabiltzen da, zeren batzuetan dutxatan asko itetzegu garbitzen atozela, jolasten estegea, eta behar baino gehiago, eska gehiago. Ur gehiagi erabiltzen dute edo behar den adina? Hori, normalean gehiagi ere ez, baina behar dutena baino gehiago bai. Gehiagi ere ez, baina kontu pixka bat eukiko bagendu hobetu. Uraren erabilpenari hitz egiten da. Bai, beti. Dutxatan sartzen dien bakoitzen, behar kontu saiatu gehiagiz guztitzen, ura gastatzeagatik eta ez erortzeagatik. Bai, beti izaten dien, baina zain gara lortzen. Ez horregatik. Hemen nola erabiltzen dute ura? Normalean behar baino gehiago erabiltzen da, zeren batzuetan dutxatan asko itetzegu garbitzen atozela, jolasten estegea, eta behar baino gehiago, eska gehiago. Ur gehiagi erabiltzen dute edo behar den adina? Hori, normalean gehiagi ere ez, baina behar dutena baino gehiago bai. Gehiagi ere ez, baina kontu pixka bat eukiko bagendu hobetu. Uraren erabilpenari hitz egiten
beti. Dutxatan sartzen dien bakoitzen, venga, komo, saiatu, gehi ez guztitzen, ura gastatzeagatik eta ez erortzeagatik. Bai, beti izaten dien, baina zain dara lortzen. Entrata. Ez horregatik.